Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza, el secreto está en la masa. Xabi Pretorekin, Xabi, gaur resusteko porrota noetan. Dai, partidu txarra, uste taldeak ba, gehien bat aurreneko zatian ba, ez dala kapaz izan gauzak ondo egiteko, gero biharren zatian ba, pixkatu betu dugu, baino ez da nahikoa izan garaipen balortzeko. Garren zatian hobeto egonda taldea, baina sakontasuna eta arrisku gehiago sortzea faltatu da, ez? Bai, egia esan aukera gutxi izan ditugu, ez? Pare bat edo hiru, baina bueno, gutxi da, ez? Uste taldeak ba, potentzial handiagoa daukala gauzak hobeto egiteko, baina bueno, momentu ez dira gauzak ondo urtetzen ari eta bera betzen dugu. Zapore gazi gozoa, ez? Zure 400. Garren partida. Bai, partida zen finean irabaztan ez dezunean, ba, zapore txarra usten dizu eta gaur ere bai. Jon Azotegirekin, Jon, gaur ez usteko porrota noetan, Rayo Vallecanoren aurka. Bai, bueno, nik uste gaur partido politxe zala ez, hiru puntu gata eta pixkat lehenengo huelti, ba, bueno, zoze, obetotxua zoze, postasuna porrotea zan baitxu, goita bi puntuaz, baina batez bere lehenko zati zen nik uste taldik ez da bela erakutziko ze hori ez nik uste ez garile egon bape ondo jokalarixek gure partetik ba bueno, ez da gomon daukon nivela eta eta hori pagau izan da ez nahiz eta zati hortan usunako askon ba, bueno, nik uste dut ez zioble, ez da iterrega lagu ez baina bueno, ez zio holan jokatu lehenko zati zen etxin jokatzen eta irabazi bidan partidu baten ezin da holan jokatu eta nik uste dut ezin genkela keja hori haitxik ez, gure partitik ez dauleko gaur lan ondoin. Bigarren zatian talde hau beto egon da, baina sakontasuna faltatu da eta arriskoa sortu ez? Bai, zeu zerro beto ga ez, pausu bat aurrera amau eta egize da bari ez. Aurkari zan atetik, ba, bueno, nahiku bintzet gertu jokatu hule metro batzuk aurrera eta bar, baina ez da nahiku izen ez. Azkenin jokalari xo, ba, bueno, dinamika, hon baten ez gauzenin, bueno, konfixantza falta bat pegoten da eta gauzak alegintzeko eta gauzak urten da izen, konfixantza hori bihar behar esku da eta nik uste gaur ez daule auki eta bueno, hori toketan dana da hori ez, lan hain alik eta azkarren, bueno, konfixantza hori pixkat jokalari bako txake topau, beran joku topau eta geure nivelera hurbiltzen alegin du. Eibarren aurkako partide horrein aukera ona, ez, erreakzionatzeko? Bai, bueno, ez dakit aukera hona dan edoz, baina datorren aukeri da, ez? Lehenengo bueltia maitxu da, bigarren bueltia ezten da hoin, etxin barriro eta bueno, gubeno sortzi puntu gehiago dauken zen talde baten kontra eta horren edo zen, gaur arte, ba gubeno asko betu itxen dagoela gauzak, ez? Orduan, errespetu osoz, baina bueno, jakin dugu bai, ba hori, ez? Geupe, jokalari bakautzak, geuren mailara hurbiltzen baga eta geuren maila ikonena hortik gertu jokatzen bau zapatun, bueno, gebeuk eusela gebeu aukerak eta irabazti aldala, ez? Orduan, ez edatzut, bai zapatureko partidureko eta bai handik aurrera, bueno, bakotxak, hori lehenengo kritika horien, jakin zer, edo zertan hobetu bian, eta alegin dugu betzen, ja, ez? Zapatun seguru, gaur komon jokatzen bau seguru, zutu hori irabaziko, ez? Orduan, enbidana da hori ez hobetu, jakin barriro beste partidu gogorra datorreko dela, eta jakin gure mailaik onenera horbeldu bideule partidu hori irabazteko.